Iñigo ez datorreko. Beste leku baten dago. Leku txamatera, ezin dago. Betxiko goto, hobetutzen dagoela. Bai. Bai. Bai, pasero gara. Bai. Vale, perdienez, eta gozen ez dana, bale, arrastión dan hori, eta eskerrik asko urriko osoko bilkura honetara etortzearen, bale? Gai horrenako lehenengo gaizorrendagaz, lehenengo puntuagaz hasiko gara, 2023ko irailaren 13ko ohiko osoko bilkuraren akta onartzea. Aprobación del acta, no egiten euskaraz perderas, bale? Se gusten dut bate Iñaki, bale? Voy haciendo o qué? Euskaraz. Sí, oso ondo, Iñaki. Oso ondo, txapeldón. Si no tienes algo me dices, ¿vale? Vale. Vale, esan. Esan gendu azken zinio da igual, bueno, esan ez dugun ikusten nio zigorren espedientea. Hori azalduteko gari. Nortu behar dut, bai, apuntatu duzu? Bai, uste dugu akta horrengo pinerako. Bai, edo gogoetik horregaz puntuara, bidatzen ustezu, igual papel bitartez edo horrek zuen dugu. Beste guztia hor? Bai, edertu. Alkatetzaren dekretuen berri emotea. Emisa zuen duzu, ez? Nanak ulertzen dira? Bale. Edertu. Hirugarren puntua. Udal eraikin publikoen garbiketaren licitazio esleipena. Licitación de limpieza, de edificios municipales. Hemen udal batzerrako proposamen bat dugu mahai gainean, 2023 uztailaren 20an, Lemoako udaleko idazkari kontroltzaileak txosten bat sinatzen zegoen Lemoako udalaren udal eraikinak garbitzeko zerbitzua kontratatzeko. Baliabideak, beharrezkoak eta ez nahikoak direzena adierazteko. Ikusita kontratazio mailak 2023ko irailaren 7ko bileran egindako proposamena honako hau dela, irakurriko dute literalki, limpieza y mantenimiento de impacto SL, da enpresa. Oin arte egon dana eta proposatzen dana jarraitzeko. Diru kopurua 189.183 euro eta 77 zentimo. Gehi, 41.800 eta 28 euro eta 49 zentimo. Besari eta bozkena. Bai? Iñaki, te digo en castellano que igual, no? Vale. Hemen aintzat hartu behar dugu, beharrezkotzat jotzen den dokumentazioa enpresak egindako epe barruan aurkeztu dagoela, bai? Beraz, proposamen zehatza ekartzen da, lehenengokoa kontraktua adjudikatzea, bai? Limpieza y mantenimiento de impacto SRA-ari, aipatutako diru kopurua bat. Bigarrena ebazpen hau, prozedurazko interesatu nahi jakinaraztea. Errekurtsoak eskainiz, hirugarrena dagokion kontratua zelatzea, enpresagaz, eta hori hau da, hori dagokiguna boskatzea eta bada, bai? Aldeko boskak, aldeko botu, bai? Danok, nahi, amar, bai? Kaien, amar, nahi. Edertu. Laugarren puntua, UTSF brokoli zehapen prozedurak. Hemen apurtzu bete hau gaia bai komentatu zen, hauz azaldu zen pasadan oiko bilkuran bai. Orduen, apurtzu bat gauz batzu barriek publiko bai, historia apurtzu bete egitearen, Basifu brokoli abek edo uteak garatzen ari den edo garatzen ari zen momentu honetan ja, baloragintzarako eta garbiketarako zerbitzuan detektatutako hainbet arazo zehaztu ziren txosten baten. Txosten hori alkatetzak agindutzen udal arkitekto teknikoari. Eta hau, ustelaren 10ean egin zen. Hau,
hemen ja batzuk azaldu ziren, zeintzuk ziren arazoa, bideak eta lorategiak ez mantentziak, gero plantillagaz egontako hainbat arazoa, bai, zehaztu ziren. Eta hau, txosten honetan oinarrituta, aholkularitza juridikoak beste txosten bat egiten da. Hau dokumentazio guzti bateko zo, ezta? Bale, bertan zehazten dena da, lau zehapen espedientea hastea proposatzen da, bai? Arau hauste bi arinak eta bi oso larriak egiteagatik. Enpresak. Hemen, dokumentazioagaz jarraituz, proposamen txostenari errebaratzen badotzaguz, hemen lau zehaztapen prozedura hastea proposatzen da eta justifikatzen da, bai? Hemen apurtzu bete, zehaztapen gehiago emotearen, baldintza teknikoekin agiretan, 9. artikuluan, arau hausteak zehatzak, zehazten direz, 9.2 puntuan zeintzuk izen harinak, 9.3 larriak eta 9.3 garrenean oso larriak. Kasu honetan, esan dugu, 2 harinak eta 2 oso larriak. Harinak dira, zehazki, bideak eta lorategiak ez mantentziaren kontu edo izan dugunen, eta zehazki esaten da eskatutako gitzienezko ez betetzea zuzenean. Eta hemen bakoitzari identifikatu duen diru kopuruan 1.000 euro. Pentsatu da, finkatu da. Eta larrien kasuan, hau kontu da, plantilla finkoa aldatzeagatik lehenua udalaren onarpen barik. Ez esaldu barik, galdetu barik, ez adostu barik. Hori izan nola kontemplatzen da baldintza teknikoen agiri horretan. Hemen, diru honko badaga baniko bat horre izunei dagokiona, eta hemen baloratu dana da 20.000ko izun jartzea. Bai? Bakotxare badakigu, enpresako onartzen badau, eta jarraian, zerarik errekurtso barik, errekurtsoa aurkeztu barik, eta jarraian ordaintzen badau, 100ko beherapena auki aldagoela, eskulto auki aldagoela izun horretan. Egia da, ez dagoela dirurik ordaintzeko egindako kaltea, itzela izan da, edo mailan, ez da dirurik, egindar kontua, bat azbesteko, aurreko osoko bilkunan onartutako zerbitzu berezi hori ordaintzeko irabiliko zan, bideratuko zan, diru kopurua. Itzeko gara kontuak egin ez da kaiet, hola egin genuen ajustea eta horrela justifikatzen da diru hori osagasko berezi hori. Eta hau da, zuen dago duguna, onartzen. Oskatuko dugu aldeko boskak? Azten zinu. Osea, ikusten dugula, zuk esan duzu. Gupi ikusten zen izunak asko handiago. Zer ez da baterik kosteko nendua, eta beste koste batzuk dugu. Eta berreak esan dugu. Eta horregaz, betetzen da, kosteko nendua, beste guztiak. Ez da dirurik hori ukantzeko. Beste guztien, Egia da... izunak asko zandio. Zerratzea esan da. Itxela. Udalan historia, nemetzitan dut historikoa atxerantza begitzen modu, adibidez zaituenak, egia esateko. Bai. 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 Lagunaren puntua... Barkatu guzgarrena, bai, eskairak eta entaunak. Hemen aibatzea bakarrik kotutzu pare bat. Ez dakit esorteko zeuzat, baina zeuzat da, ez presupuestoak asaziko gara. Bai, ordu gure dozunean, ekarpena, bai, proposamenak eta partekatzeko aukera izan dugu, bai. Eta gero berri txikitzuret, bedela, udalankidea dan eskolako bedela eskantea, beste lan batetara, beste ope bat egin ditu da, eta printzipioz, zeiebeteko pentsu bat dago pentsetako edo funtzionarioen praktikaz izateko horren barruen, atzera gutako da, baina printzipioz ematen da,
posibea gura, berak eskatutako klasean dagoela, doa, Laurindako despedida eskolan, eta oso posibio dau. Abega eskatzeko zein da jarretu beharreko prozedura. Hor, OPEA izanean, bere momentuan, boltza bat geratu zen, OPEA renditu zeuden guztietaz, bai? Horze arrendan, bai, legeak marketan dagoena bat, da horrengokoak baina manan deitzea, eta orden joan gara deitzen, pentsitako denbora mondiakie, eta gero esetza jasotzerakoan zepatxuko, esetza de jaso doblez, gehien batik lanean dauz. Idatziz eskatu jauki esetza hori, eta gero horrengokoak. Eta, bueno, bide honetik gauzela, emoten dago. Bai, zeuzen jategunean ofiziala, bai, esango jartzen, momentuz, gaur ezin dugu premisiarik emot. Bai, igual bier, kaiet? Badeko guzea, ospatzeko. Bueno, hori, publikoan, zeuzea, Iñaki, ¿quieres que te aclare algo? Que tengo ganas de ya empezar pero no me pilla, ¿eh? ¿No? Nada. Gracias. Vale, hori, vale. Cierto, se casco. Vale. Sí, después